Bueno, pues nahi zenean, bai? Bai, bale. Haupa, aurtengo plaza hutsa berezi izango da, hezkuntzaren alorrekoa gutxienez. Esperientzia bereziak ekarriko ditugu, guretzako beti erreferenteak izan diren Finlandia eta Reio Emiliako esperientzia ekarriko ditugu, eta bi hezkuntza sistema horietan adituak diren pertsonak etorriko dira hizlari bezala, ez? Zergatik hartzen ditugu adibide hauek? Bueno, gaur eguneko hezkuntza sistemak agortuta daudelako, hainbat arazo, hainbat korapilo denboran asko luzatzen ari delako, hizkuntzari dagokion korapiloa, kultur transmisioari dagokiona, edo segregazioari dagokiona aipatu izan ditugu, baina baita ere esango genuke, ba, arlo pedagogikoan ere ataskatua gaudela, eta ba, behar dugula gaur eguneko hezkuntza sistemak gainditu, eta poliki-poliki hurbildu denok desiogun hezkuntza sistema publiko, burujabe eta nazional horretarantz, ez? Orduan, iruditzen daigu, hamarkadetan egin dugun lan eta borrokaren ondorioz arrakalak agertu dela sisteman, aurreratu dugula, baina aurreratu ezin da gaudela, baina sisteman arrakalak ireki ditugu. Eta bereziki, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoatik hasita, orain arte hezkuntza komunitatearen indarrez egin ditugun urratsak orokortu, zabaldu eta handitzeko aukerak daudela. Aukerak egoteak ez du esan nahi beteko direnik, baina aukera baten aurrean gaude. Eta behin hori esan da, plaza hutsera nola heltzen gara? Bos, heltzen gara, azkenengo plaza hutsa, aurrez aurre egin genuen azkenengo plaza hutsean, Arian proposamena aurkeztu genuen, bi urtetako prozesu baten ondorioz, Arian proposamen horren bitartez, etorkizuneko hezkuntza sistema nolakoa amesten dugun, nolakoa desio dugun, eta arabidean zeurratxe egingo ditugun aipatzen genuen. Eta azkenengo plaza hutsa horretan, Jose Mari Eusmendi omendu genuen, ez alferrik. Jose Mari Eusmendi ikasiko erreferente nagusia izan dena urte askotan, bera egon zen Arian prozesu horren bihotzean, ikasiren proposamena, lehenago aurkeztuz den proposamena, hezkuntza eraldatzeko proposamena izan zen guretzako inspirazio iturri oso importante bat, eta proposamen asko bertatik jaso genituen, eta oraingo plaza hutserako ere ikasiren gana jo dugu, adituak direlako hezkuntza sisteman, munduko hezkuntza sistema ezberdin asko ezagutzen dituztelako, eta parez pare daukagun aukera, erronka, eta ditugun korapilo hoiei buelta bat emateko, badaudelako guretzat erreferenteak diren hezkuntza sistemak. Hainbat hezkuntza sistema daude, baina guztiontzako erreferenteak dira Finlandiakoa eta Reio Emiliako hezkuntza sistema. Hoietan adituak diren Alfredo Oyuelos eta Joseba Osak etorriko dira plaza hutsera, beraien proposamenak, beraien hausnarketak entzungo ditugu, eta guretzako egin behar dugun bidea urratzeko aukera polita izangoa. Ezagutuko ditugu proposamen horiek, eta ikasiko kidea eta plaza hutseko kidea den Nora Salbotxen bitartez lur hartuko dute Finlandia eta Reio Emiliako esperientzia horiek. Egin nahi dugun bidean, Finlandia eta Reio Emilia erreferenteak izan dira orain arte, eta hemendik aurrera ere izango dira. Zergatik? Batetik, bi esperientzia hauetan hezkuntza sistema estatu baten eta eskualde baten erdigunean kokatzen direlako, bestelako publikotasun eredu bat dutelako, pentsatzen dugulako maiz gure, eta uste dugulako eztabaida nahiko biziatu daukagula Euskal Herrian, uste dugulako hezkuntza sistema bakarrak Espainia eta Frantziakoa direla, eta gure ustez Espainia eta Frantziakoak ez dira guretzat erreferenteak eta ez dira inorentzat erreferenteak. Aldiz, Reio Emiliako esperientzia komunista eta komunitario batean oinarritua dago, eta Finlandiakoak baditu hainbat aspektu guretzat interesanteak direla, direnak. Hezkuntza sistema dago estatuaren egituraren erdigunean, garrantzia handia ematen zaio irakaskuntzari, bestelako publikotasun eredu bat daukate, autonomian oinarritutakoa, eta hizkuntza eta pedagogia arloan ere bertako hizkuntza suomieraren berreskurapenean eredugarriak dira, eta arlo pedagogikoan ere bai. Bueno, gauzak horrela, uste dugu hezkuntzako plaza hutsa
mugarri bat izan daitekela bidean, fokua altxatuko dugu pixka bat eta behiratuko dugu Europan erreferenteak diren hezkuntza sistema hauetara, ikasiko dugu handik desente, aukere eukiko dugu hausnartzeko, eta gero ikasketa horiek ba, behin plaza hutsa pasata, ba, hemen ditugun erronka ezberdinetara eramateko. Bai, Araba Bizkaia Gipuzkoan egiten ari garen hezkuntza akordiotik legerako transizio horretan borrokan eta proposamenak egiten jarraitzeko, eta baita ere Euskal Herri osoan dauzkagun hainbat erronkei erantzuteko. Beraz, besterik gabe, bukatzeko gonbidatzea guztioi. Otsaiaren lauan, larun bat goizez, burlatan egin gogun plaza utxera, uste dugu menu ederra antolatu dugula, eta besterik gabe, izena eman eta bertan elkarri ikusiko dugu.